Anaitasunak larun batean jokatu zuen Antzuolanen ligako azken partidua. Anaitasunak irabazi beharra zeukan Zumaiakok egingo zuenaren zai egon gabe maila igoera ziurtatzeko. Azkoititik zale piloa hurbildu zen Antzuolara, huligansak ere han izan ziren, beren bandera, pankarta, bombo eta guzti. Klubak doako autobusa jarri zuen Antzuolara taldea animatzera joan nahi zuen zale ororentzat. Eguraldia hotza eta euritsua izan zen, baina hooligans taldekoek beren kantu eta animoekin berotu zuten giroa. Lehenengo zatian etzen golik izan. Anaitasuna Antzuola baino gehiago zela argi ikusten zen, hainbat aukera izan zituzten gorritxoek, langa jotako baloiak ugari izan ziren, baina golik sartu ezin da ibili ziren. Atsedenaldira Usnako berdinketarekin joan ziren. Zumaiako atsedenaldian bat eta huts irabazten ari zela jakin zuten eta urduritasuna zabaldu zen jokalari eta zaleen artean. Bigarren zatian gol sartu beharra zegoen nahi eta nahi ez. Aukerak izan zituzten horretarako, baina urduritasunak eraginda edo ez zuten asmatzen jokaldiak behar bezala amaitzen. Vale, ya te he visto. Bigarren zatiko 28. minutua zen Unai Etxeberriak begizkoa utzi zuenean. Anaitasunak gol bat nahikoa zuen partidua irabazi eta maila igoera ziurtatzeko. Biziki ospatu zuten jokalariek eta zaleek Unairen gola. Begizkoa utzi ondoren oso denbora gutxian Anaitasunak beste 2 gol egin zituen. Julenen erdiratze bikain honen ondoren Joritz Mendizabalek bigarren gola eman zion Anaitasunari. 2 goleko aldearekin garaipena ziurrago ikusten zuten azkoitiarrek. Hooligansak ere kanpeonez abesten hasi ziren. Emaitza borobiltzeko eta Anaitasunaren nagusitasunari buruz zalantzarik ez uzteko, 3. gol batekin erabaki zuen Anaitasunak partidua. Unairen erdiratzearen ondoren Antzuolako defentsa batek jo zuen baloia, ondoren Julen Morgadok ukitu zuen baloia eta azkenean sare artean sartu zen. Epaileak amaiera adierazi orduko hasi ziren ospakizunak. Denboraldi guztian jasandako tentsioa eta urduritasuna bat-batean askatu ziren. Besarkaden ordua iritsi zen. Txampaina ireki zuten.
Eta jokalariek zaleei denboraldi guztian erakutsitako babesa eta berotasuna eskertu zizkieten.
pixkatxo bat sufritu da. Une batzutan izan bai dugu, nahiko apurota duda. Urte luzea izanagatik, hemen txendegu helmuga. Gaur lortu dugu anaitasuna, bidali bere lekura. Hau da hau alaitasuna, bidea eta zaletuekin, nolako elkartasuna. Azkoitiko herrian, kamiseta gorria, gure erantzunkizuna. Denon artean aurrera beti, ta hau alaitasuna. Gutiko hauek harri didate, ontxe piston helburua. Partidua irabazita, hartu jo denobait zentzua. Nere ama parrez ari data, konturatu zuen eredua. Lasai egon txapeldun gera eta pagatu zazu xantua. Pablo Torrillas, Anitasunako entrenatzailea, lehenik eta behin zorionak. Eskerrik asko. Azkenean lortu da. Bai, sufrituta, kostata, baino, azken partidu arte, baino, bueno, temporada oso politxe izan da, gogorra ere, baina helburua lortu dugu eta oso pozik da baita. Hirugarren mailako talde batetik etorri zinen Anitasunara, nolako esperientzia izan da? Ba, egia izango dizut, niretzat izan da esperientzia oso politxa. Helburu garbia geneukan, igotzia zen. Pasau dugu momentu txarrak ere, entrenatzen ez geneukan kanpofuloaik, negua gogorra izan da, baina, bueno, juten daiz ez, baina bukatzen dut oso gustora. Esperientzia desberdina igual kalitate aldetik eta hori beste gauza bat da, ez? Baina harremanak bai jokalariekin, bai Eurola familiekin, bai direktibakin, zora ere izan da, eta helburua brotxe hori perfecto izan da. Baina espatze da? Bai, behar dugu ere, tentsioa ja kenduta, eta haber zen moduz afaltzen den askotxin, eta oain probatuko dugu. Zorionak eta eskerrik asko. Bale, zuri, agur. Javier Zubizarreta, Anitasunako lehendakaria ere hemen dugu. Javier, zorionak. Eskerrik asko. Zer moduzko esperientzia? Bukaeri erra. Bukaeri zora harrixa. Gaurko duguna, baino ez bezalakoa. Goizinkaetik partidu irabazi eta ja azten zue lortuta. Eta baina arratzaldin bukaera eman da, sufrimento onditxekin, baino baite preferente guke gora, goiko maila, oso ona. Oso esperientzia ona alde honetatik. Bestela bitxertin mota guztiko esperientzia egitu onak eta txarrak, eta baino bukaeran dana mesizun. Azkeneko minutu arte, oso azkeneko partiduan, azkeneko momentu arte, zer erabaki gabe zegoen, eta pentsatzen dut urduritasuna, tensioa, sufritutako denboraldi ez da? Bai, oso gorra jartzea azkeneko partidun erabaki olaguk hartzi ez egun zeitezun, eta beti irabazte hori oso txarra da, oso presio handia da, oso txarra, hor bai ikusietela, eta bueno, guk mutilek asmo horrekin temporada guztize presio hori bili dugu, ez? Lortu bergenun, gure helburu zen, beste gauzen askon hartin, baina bat garrantzizko honetakoa, mailetik gora isotzea, eta partidu torri beti irazimer, da azkeneko txampa hau
oso gorra, guk bukau dugu eta jaunde jabe bukau dugu, baina biharren galduinak pentsatzet bihotzoneko ondixe izango bela bai. Lehenengo denboraldia zenuten zuzendaritza batzordea hartu zenutenik, pentsatzen dut nahiko emaitza hona lehen dabiziko denboraldia izateko? Bai, zaila izango da, urtero mejoratzen jutia, baina aleinago, toki batzuten portunatzeia mutilen partida batzuk oso esko nego izateia, eta haize moldeatzeko ere, beti antzematezago zeinen eskutan eritzeien ez. Baina goiko mailen eta nik erronkai eltseixot eta datorren urtin ikusiko gure kategorizen nola moitzean, eta aleinduko gea laugarren urti pasatzeko ondiken askotire baino gehiago hartzen. Ez da hemen bukatzen. Eta lehen dabiziko denboraldia zuzendaritza batzordean, ez aizu oso egokia, oso erosoa egokitu, batez ere futbol zeleirik gabe egon zarete, eta neko burua uste izan dituzu horrekin ez? Bai, oso esperientzi txarra hori, leheno Sanjuneko kanpo genuen, de kondizio honetan netzauen ez da, baina bate begelditzi izen da, nik olako galderatan ezker ondi bat, maile danetako taldeai, bai teknikoi eta bai jokalai danai, nola jakin deben ematen, baina alderbe zibilu berra entrenatzen eta oso gogorra izan da, ez da. Beste bat, jake momentu non, nahi nuke aprobetxau askoti herri guztizei eskerrak emateko, gauren garaixen eman diun apoio batik, eta mentzixo espezial bat, gaur antzola laundu diun nahi, eta batiz bat, Hooligans peina horri, porque laundu diu partido askotan, oso anbinto hona jarri debe, eta berra gau genuen danana, eta hoxek beri ematen jakin debe, oso guztuan alde hortatik. Beraz, neko balantze positiboa, denboraldi honena, eta ea aurrerantzen ere anahitasunak, zaletasuna eta pizten duen herrian, ez? Bai, gure helburu mutilei edukazio baten barrun futbolin erakustin aparte, geure lan hontan dauna da, ingara itxarrak lehen osanetan bezala egean pasatzen, maile danetan, danak bere problematxuk egoituta baina mintzet futbolin emategon bezala formazio pixket eman da, lortzen baldin magu askotiko berrire post-pixkat emati ez, geure mailen baina post-pixkat egartzie, porque denpora txarra hauetan post-pixket asko ezgertzea, da alinduko gehiago, berriz hori gertatzen. Eskerrik asko, Javier, zorionak eta disfrutatu momentu hau. Bueno, eskerrik asko denoi eta berriro ere, gaurko garaipen hau askoti guztizei, porque anitasunak aurten aukidu bezala hori, jonden urtin, txopinazu botatzeko herrizenak lan bat onartu intzulako guk egin dekua eta eskertu intzulako, gaurko temporada ontako garaipen danake, anitasuna nola askoiti dan, askoiti zentzadi. Eskerrik asko.